Iñaki Ostolaza naiz, zerrendan bigarren dijoana eta Zumaiarra naiz. Oendala zei urte, lau alderdi ezberdin, ados ipini ginean, kultura politika ezberdin atetikan gentozenak ados ipini ginean, zei urte ondoren gaur eguneko EH Bildu gaude, denpo honetan euki ditugu momentu gozoak, momentu ez hain gozoak, baina heldu da momentoa zintzoki galdera bat egiteko gure buruari. Aniztasunik gabe EH Bilduk zentzurik badauka. Aniztasuna apal batian lagatzen dugun estilo liburu bat izan behar du. Aniztasuna egunero praktikatzen dugun ariketa bat izan behar da. Ideiak ateratzen ditugunean, eztabaidak dauzkagunean, erabakiak hartu behar ditugunean, ekimenak martxan ipini behar ditugunean. Aniztasunak guztiari balio erantzi bat ematen dio. Aniztasunak pauso guzti horiei benetako indarra ematen dio. Aniztasunak EH Bilduri indarra ematen dio. Eta hemen gauden guztiok argi daukagu EH Bildu indartzu bat dela bermea Euskal Herri azke eta justu bat eukitzeko. Eskerrik asko.